Arratsalde on lagunok, eta batez ere eskerrik asko astea gurekin bukatzearen txorienen hemen zuen saioan sukaldaritza eta hainbat kontu uztartzen ditugun tokian. Jaione Marizkurrena eta Bioka. Gixo, Jaione. Atxaldeon. Ondo? Bai. Bueno, gaurkoan, aspaldiko errezeta bat egingo du, ozeanoaren bestaldera joango gara, eta garai batetako errezeta bezala, lau osaiekin eindako zerbait egingo du. Moldatu aldu gugula Euskal Herrira, baina nik uste dut osai gehienak hemen ikusten dituzuenak ezaguna dituzue. Ingo duna da, kausa limeña, o limako kausa, o izena kausa da, berez, baina, Peruko errezeta bat, eta Jaionek eta Biok esaten duen, bai, hau aspaldikoa da, eta ez da izetan, normalen, gure Euskal Herriko aspaldiko errezetak esaten dugunean, ero patata, ero harto, ero tomatea, hori ja bak izu, aspaldikoa. Ba. 5 minutatiko da. 5 urte. Baina hau bertan bai da aspaldiko errezeta bat. Ze beraie patata beti izan dute, eta bai da bertan egiten zen errezeta bat. Seguro moldatu dala garai batetik ona, baina hau bai izan dela urte asko izan aldituen errezeta bat. Oinarria, patata. Gero, nola ez, bertan egon da aji horiak. Horrek bizi puntu bat emango dio, baina guk galdarreztatu ingo ditugu, egozi ingo ditugu pixkat. Orduan, jetxi ingo diogu pikante puntu hori. Eta ikusten duzu, lau osaiekin ez daukagu ezer, alioli errez bat ingo dugu, alioli bat, txorien alioli asko egiten ditugu, baina errezeta honetan hori darama. Gero, alioli hori naztuko dugu atunarekin, tipulinarekin eta oliba olioarekin, eta alioli hori naztuko dugu atunarekin, oliba beltzekin eta tipulinarekin, badago beste bertzio batzuk, oiaskoa eta nazten diotenak eta hori, eta ingo dula nolako pastelantzeko bat, oinarrian patata egosita jarriko diogu, eramango duela aji hori krema pixka bat, alioli pixka bat, gero beste geruza bat, alioli atuna eta hori, eta ero gainean berriro patata. Altzatu eta listo. Eta osagaiak, aspaldiz ditu hain gutxi, hain osagai gutxi izanen benez. Eta bestela gure ikusleek esango dizute. Bai, idazten digute. Gaina, bitu? Jaione? A ber, hasizu, bitu, txipiroiak egin ditun, tintan, hemen, pastarekin, eta idatzi digute. Eta gure ikusleek adi daude, eta azkar baten honela esan digute. Besteak beste Iñakik, txipiroiak salsan egiteko nik beti barruko tinta poltsa erabiltzen dut. Tinta komertzialak beldurra ematen dit, hori plastikozko poltsa batean edo olako sartutako hori ez dela beretzako hain fidagarria. Eta Iratik, kontrako zaipatzen digu arratsalde honik txipiroiak ez baina kalamarren tinta bai jasotzen dut gero saltsa egiteko, mundiala saltsa beza. Hoxe baietz Irati, zurekin gaude. Eta hemen agurtzeko esaten digu, ondo izan baita zu ere, eta zuek. Eta beti esaten duguna hemen, nik hainbat aldiz, txipiroiak tintan egiten dituzuenean, ein saltza beldurgabe. Ein saltza. Gero saltza nik beti tenduak kendu iskinatean, izosgailuan sartu, urrengo egunean arroz zuri batik botatzen diozu bakarrik hortik gainetik, hemen ingen duena, pisto bat, gure betiko pistoa, tomate saltza bota beharrean, bota txipiroi saltza. Zoragarri geratzen da, txipiroi saltzaren oinarrian tomatea badarama. Orduan, zoragarri geratzen da eta probatu zazue. Hemen ingen duen txurien. Nik hauek aldarreztaten jarriko naiz Jaione. Aurrena patatak egozten. Imar dituguna patata, lau patata eder, hartu, hauek garbituta dauzkago, gatz pixkatekin, egozten jarriko ditugu. Ordu erdi batero, ondo egozita behar ditugu. Behin labana sartu eta bera bakarrik errez ateratzen danean, patatak egozita ongo dairia, eta listo, pixkat ostutzen utziko ditugu, eta sardezka batekin, birrindu ingo ditugu. Eta horri, jungo gara gero gehitzen, oin ingo dugun aji hori krema eta holako goza. Baina aurrena, denbora gehien honek emango digunez, patata martxan jarri, eta listo. Eta jungo gara hori, bakizue, piperminetan da gehien pikatzen duena, hasiak izaten direla. Orduan, hasiak enduko izkiogu, eta bi aldiz, hiru aldiz barik, bi aldiz galdarreztatuko du, eta honekin, berakatz pare batekin eta oliba olio txorrota batekin, holako krema errex bat ingo. Ez dauka ezer gehiago. Eta horrek emango dio gero indarra gure errezetoni. Hemen jartzen badut, hobe. Ados. Bai, zuk aurkezpenean aipatutako puntu hauek, errezetaren inguruko olako adierazgarri dien puntu hauek sakontze aldea aipatuko du kolon aurreko errezeta bat dela. Ez dela
oain 5 mendetik ona datorrena, baizik eta aspaldikoa dela, eta honen berezitasun hori dela, zigorrek aipatu bezala, geruzaka joaten dela, eta geruzatako bat, bintzat oinarrin di joana, hori kolorekoa dela. Hori kolore hori patata horiak ematen dio, edo yuka horiak. Izan ere, bueno, Peru patataren sehaska da, eta bertan 3.000 patata varietatik gora edo dauzkate, eta beraientzako estimatuena eta maitatuena horia da, patata horia. Honek zer pentsatzera eramaten hauen nire kasun bintzat, sailkapen hori 3.000 patatatik, sailkapen aitea eta patata bakarrakin gelditzen, hola esateko, hau da gure patatarik esanguratsuena edo hau da gure ikurra. Ez da nola nahiko patata izango hori kolorekoa. Baina, bueno... Ez da ezautzen. Egia esan hemen patatak lau ezautzen. Lau, eta bida, horren lekuko da, oain aipatuko duna. Errezeta hau ez da orokortuta, ez da bat, eta bueno, hau horrela egiten da. Familia bakoitzak bere errezeta dauke, tokin arabera errezeta bat egiten da, orduan esan dezakegu moldaketa ugari daudela. Eta horren lekuko da, txefak ere, bertako txefak, agian batek esaten dula, neri gustatzen zait honetarako patata alik eta zarrena eta zimurtuena. Beste batek esango du, neri gustatzen zait kenebek, bai, hori da, edo beste batek Mona Lisa. Dena den, bai Mona Lisa eta bai kenebek guk ezautzen dituna be. Hoi dien nahiko europartutakoak. 3.000 varietate izatekoan, nahiko erresa utzi digue. Eta zebat ibili baina, nahi dut esan, ekoiztu ingo dira bie gana. Osa, badakigu existitzen dira, eta hori tomatekin be, bai. Baina hori nik uste dela, azken finean, hemen babarrunakin bezala. Gu batek hartzen du izendapena, eta hori, baino Euskal Herrintzen babarrun daukegu, ez? Eta gero bazoazen zonalden arabera, bat agian gehiago erabiltzen da, edo... Baina, bueno, esan liteke egi esan, nunbait, han behintzat, okazio bakoitzarako patata badaukiela. Eta hemen, 3.000 varietate oitatik gu beste sailkapen txiki batin, eta bi patata modalitate bereizgarrienak edo ekarri dizkizu, bai? Bueno, bitxienak, bereizgarri ez, bitxi. Lehenengo eta behin izenagatik eta bigarren ezaugarriengatik. Hasi. Bai? Bai, nik, patatak, gatziaik ez die bota. Hauek irakiten, hasiko die, eta irakiten hasten danetik ordu erdi ero. Denbora, bakizue, patatan tamainan arabera jakiteko inda dauden, labana sartu, eta erortzen danean, dekusten zuen, errez erortzen danean, egosita daudela. Eta inbertzaio. Eta gero, hauek, irekinaldi bat ematen duenean, iragazi, hotza berriro jarri, bigarren irekinaldiak atera, eta ingo duena honekin krema bat. Berakatza talpare bat hemen, ajiak bertara, eta gero birrindu ingo dugu. Aji horiak espauzkezu, egia esan nahiko erresa da lortzen, Interneten zeituen aurkitzen dira eta etxera bidaltzen dizkizute. Badaude hainbat denda, hortan espezializatuak eta prezioz oso ondo ateatzen dira, eta bueno, erabili aldituzue gure betiko pipermina bezala. Baina hemengo gure piperminarekin, hau egin alduzue baita ere, Eta egia esan, aji horia deitzen da, baina horia lanaina aldera gehiago doka, ez? Bueno, epatuko. Eta hau ingo duena aji hauek, berakatza talpare bategaz, eta olioakin birrindu eta listo, ez dauk ezer gehiago. Aji oli. Aji. Hala, ez diguten niko ordaintzen, En fin. Jesus, inspirazioa etorri eta zer dena, ala, txaka. Patata bitxiak, 3.000 varietateetatik, hola, patata bitxienetako batzuk, bi behintzat. Zezen odola patata. Bai, zezen odola patata deitzen den hau, bai barrukalde edo mamia gorri kolorekoa da, eta kanpokaldea azala ere, bai. Behin egositakoan, erremolatxa guk ezautzen duen erremolatxaren antzekoa omen da. Bueno, hori, ezaugarri guztioengatik izen hau zordio eta bertan ala deitzen da. Eta beste bat, huenkos patata. Huenkos patatari deitzen zaioan, ere bai, zezen adarra patata. Zergatik, bueno, delako lehenengo eta behin patata luzenga bat, non bukaeretako bat puntan bukatzen zaion. Orduan, adar forma horrengatik hola deitzen zaio. Kolorea, morea, baino ez guk hemen, azken aldin edo ezautu duen, edo sartzen ari den patata more hori bezalakoa. Beltza deitzen dena. Hemen daukegun hori, erditik moztutakoan, ditu olako, tonalidade txuri batzuk erdikalden, ez? Zenbat eta bihotzerago, txurigoa da. Kasu hontan hau ez, hau more-morea da, eta azalakin kozinatzen da eta kontsumitzen da. Baina, bueno, ez ezenakin eta patata ze lotura, bai, bueno, esaten dena, odola, adarra, bai. Baina, bueno.
Hombre, 3.000 bari, eski hor, egongo die, anekdotak ero, kontuk ero, Mileka, beste inbeste. eta berezitasunak, eta... Ba, ez dakit, aizu, bai, igual zuek jakengo duzu Perutik barna ibilizatelako, edo zu zerorri peruarra izanik, edo idatzi guzu txorienea bildua itb.eus, eta zein den zuen patatarik kutxunena, o zein bitxikeria jaso duzuen, horren inguruan. Hori da. Hor, espian agertzen da, idatzi. Edo zertarako, eta nahi baduzue errezeta berezi bat guk hemen eitea, baita idatzi haizu. Ni izan itzen Argentinan, eta handaztatu nuen, ez dakit zer errezeta. Ez dakit nola egiten dan. Bilatu alduzue? Ingo ikerketa lanagu biok, aurkituko du, eta parrilla da, olako, asau bat egiten badugu lan, niak edan guztua jarriko zen. Mandana txingarra eta gainian danetikan, olkia txoixua, eta... Zeona. Bueno, hau era. Alioli eitera, maionesa eiteko, alioli eiteko, arrautza bat, berakatzatala, ez diot kenduko erdiko zuntza. Ja, oiuta zade jaione. Limoi zuku tanta bat, eta gero, ingo duena da, ekilore olioa erdia eta oliba olioa erdia. Vale? Hau birrinduko dugu, eta listo, maionesa geroko gordeko dugu. Listo, Bale, beida, ajiaren kolorea, laranja kolorea pixkatez, gehiago gerturatzen dela esan duzu horitik baino, eta horia deitzen zaiola, baino, bueno, guk hemen Europa mailan Chile, pipermin, beste izen batzuk deitzen dizkiogu, ajia agian noain azkeneko garai hauetan edo, bai, nahiko. Eta egia esan, kolore ezberdinetakoak badaude horia, hau, kasu hontan, berdea eta gorria. Ez da munduko gauzi pikanteenen arten, hau da, pikantea da, baino ez da hain potentea, esan. Karriko izuni pikantena, da, sai egon. Badaukat hor zerbait, ja banabil zerbait lortzen badut, ekarriko izu pikantena, jaione. Baratxurira immunizatzen nahi naiz, urrengo pausua izango da. Urrengo ja pikantea, bai. Aurrena froga bat ingo du, aji horiak inabertzen moduz daramazun, eta horren arabera, hor buruan da behilkidan errezeta, ekarriko du, bai, eroez. Bueno, histori politia duka, baina kontatuko du bere gunean. Iragazi dut, eta gero urrotza, eta berri irakiten duenean iragazi, eta ero ja paste ingo du. Irakiteko garaien kontuz, zigorrek esan bezala, emanak galdarrezketak eta batzuk eman barzaizkio, edo egosketa batzuk, pikante puntu hori kentzeko, baino egosteko garaian askatzen du lurrun horrek begiak erreditzake. Zergatik, hori da, zergatik, bere konposatutako bat delako kapsaizina. Eta kapsaizina zertarako erabiltzen da? Espraiak iteko, bai, autodefensarako espraiak iteko. Agian, onela aipatuta pipermin espraia, kapsium espraia edo oze gaza, esan da lehenagotik ezagutzen du, baina, bueno, esan dakoa, defentsa pertsonalerako, lako poto txikitan eskura daun espraia da. Bira, eta gero, espraia bezala ez baino, hautsean ere erabili izan da. Kasu honetan ez defentsa pertsonalerako, baino hemen ez, Indian, 2013 urtean, aji hautsarekin tren bat erosotu zuen 10 gizonek. Antza bertan, bai, preso bat zioan, poliziarekin, edo poliziak babestuta, eta, 10 gizon hau esartu, eta aji hautsa begietara bota, polizik kao, pikante horrekin, eta, presoak iesitia lortu zuen. Pikantean mundu bat da, eta horre, jaionen esan duena, horre badago eskala bat, pikantenen artean, piperrak eta zailkatzeko, eta horre hartzen da gehienengoa, kasetina bera bakarrik utzean atarata, eta erorti bera, eta dago eskala bat, zenbaki batzuekin, da hori. Eta, mundu bat da, jende bat dago, benetan gaixoa o amorratu da direla pikanteekin hauekin, eta horri biltzen dira, eta horregun internetez eta lortzea badago, eta denda berezietan, eta horrelako saltza pikanteak, baina pikanteak erre egiten dutenak. Kontu zibili behar direna, eta hor daude, pipermin batzuk, zelkapen hortan, altuenak eta ez da izer. Eta horiekin, benetan, pikante gustatzen bazaizu ondo, baina kontu zibili. Ze batzuk erre, baina benetan erre egiten dutela. Ni gertatu zait olako batekin, hartu eskuetan zikindu pixkat, horrela egin, eta gorri geratu, azala erre. Olakotan, gerritako mine zaudenen indezakezu gerritan eman. Igual, erremedio natural geixa. Bai, hori klasiko bat izatezan futbolean jolasten gendunean, olako bazegon, olako krema bat berotzekoa, ematen ginela giharretan da hori, eta ero nahi gabe,
eskua, ero izerdia baketzen zinen, eta ero, ai, ama, ez zen duen ikusten, ez baloia, ez aurrekoa, ez ezer. Zea, ikuslei behi da, zigor, hola. Nekin zerbait nahi du horrek. Bueno, uzizagun txorakerik alde batea. Eta behi da, Perun iraileko lehenengo ostiralean ajiaren egun nazionala ospatzen da. Ospakizun honen xedea besteak beste aji peruarraren ezagutza herri eskualde eta nazio mailan sustatzea da, eta baita gastronomian duen edo izan dezakeen erabilera eratzea ere. Beraz, bueno, zinez, bertakoa due, matxe due, eta hau munduratzea ere garrantzitsue da. Eta munduan ezaguna dena, azken urteetan ja urte batzut, Peruko sukaldaritza. Goi mailako sukaldaritza, hor bakizue fusio bat, bere garaian Perura immigrazio asko gonzala Japoniatik, eta hor fusio bat indan Japoniako eta Peruko betiko sukaldaritzan artean, eta, bueno, goi mailako sukaldari izan, gaur egun jatetxeak hainbat daude Peru, eta hor Limakoak eta Hiriburukoak eta bentan kontutan izatekoa. Orduan, bueno, jendeak esaten du, Euskal Herrira turismo gastronomiko itera. Euskaldunok, ahal bada, aukera badaukazue, Perura joan. Benetan merezi duela. Bueno, hau, listo, bigarrin irekin aldia, iepa! Eta aliolia listo daukat baita ere. Orduan gero, aji kremaitan jungo naiz. Hau, utziko dut hemen azten pixat, eta listo. Bueno, Lima aipatu dezula, Lima Peruko hiriburu da, eta kasu hontan Peru guztia edo barne hartuta, bertako populazioa handiena da, 127 bertan biltzen da. Zehatz-mehatz 10 milioi biztanleko zenbatespen bat dago, bai? Olako estimazio bat, 10 milioi pertsona hiri baten. Euskal Herrian 2 milioi eta piku bizi gara. Pentsa. Bost Euskal Herri, Perun, barkatu, Liman bertan. Bizilagunak ezautzeko. Bizilagunak, justa, osokuak, ezinezkoa. Hemen hiriburuetan jentean ikusten ez dakit, osokoak jenteak ez ditu. Hiriburuetan ez da hiriburura joan beharrik, azken finen etxe horratzetan, eta ez, hainbeste eta hainbeste pisutako etxetan ja, hola gertatzen da. Bueno, ni ez da, Tokion izan ginen, hor besta izeman milioi dien. Mexikon izan ginen, Argentinar bat ezagutu genuen, Buenos Airesen bizidana hiriburuan bizizana, eta arek mendira korrika itxera jutean nahi bazuen, 3 ordu behar zituen. Mendia ekutzeko. Etxetik aterata, eta ez korrika, 3 ordutara zeukan. Gu, askotan ez dakigu nun bizigen. Dan daukagu, itxasua ordu erdira. Asko jota, Hori zuk. Kaskanten bizi bazea, ez? Ja, baina, horre mendian 2 minutura dauka. Mendi ere ez dakit. Bueno, baina nahi dut esan Euskal Herrian ia dana esan dezagun gertu daukagu, oso gertu, dana bertan daukagu. Bueno, zigor, dena da baldineta. Orduan utziko dugu, baldineta. Baina gutxi gora, bera, hombre. Gutxi gora, bera, baldineta. Bueno, Lima hiriburuakin jarraituz. Aurten 287 urte beteko ditu hiria sortu zenetik, eta bertako klima tropikala da, baina handetatik oso hurbil da honez, esan liteke bertako temperaturak apalak dila, ez da, ni ez naiz izan. Teoria. Ala omen da. Ez daukatela zego ikusirik horrek kostaldekoak, ero analturan. Baina, ni Lima frutxuz edo zitrikoaz gehiago itzen dezaket, hau kasu honetan ezagutzen detelako gertutik, eta gastronomiari dagokionez edo erabilera ugari ematen zaizkiolako, gozongintzarako, koktelgintzarako, eta hori guk asko erabili izan dugu, ez? Gozogintzan, azkenen azala birrinduta edo koktelgintzan, bai mojitoak iteko edo bai kombinatuk iteko. Egi esan gu Lima deitzen diogun zitrikoa hau, edo ni, Hego Amerikan eta batipat ere Perun, limoia deitzen zaio. Bauxe. Zeratik? Ez dakit, esan. Ni bestakit. Beste galdera zuentzako, txorien abildu EITB.2. Aizu, Daniel, ezin gara jakitunak izan behar. Ez planteatu galdera bai. Eta limari lima ditzen diote baita? Limari limoia deitzen diote. Hori, eta limoiari? Bereizten dituzte, gu bia behai bereizten ditu, baina igual, ez dakit. Hori da batata bezala, ez? Guk hemen ez deula bereizten, baina hortik bai bereizten da. Boniato eta batata ez dela berdin, orduan, ez dakit, besterik gabe.
Horrek ez ditloak enduko egia esan, baina, bueno. Ez da utxeo ere. Esan dakoa, lima, bai, sukaldean erabiltzen da, baina hortik aparte, etxeko garbitasunean erabiltzeko ere bada eta batzuk erabiltzen du. Orduan, hemen 3 truko limarekin, etxea nola garbitu, edo, bueno, etxeko gailu batzuk nola garbitu, bai? Orduan, oso ona omen da kafeontzia garbitzeko, kafeontzi elektrikoa. Baina hori jaionek, lima bezala limoia izango da, ez? Azkenean azidoa izango da bera. Gehiago omen honek. Limak bai. Ala. Bale. Ez dakitze komposizioan eta zein kafeontzi? Elektrikoa, nola di hauek kristalezko ontzie daukienak, eta bai, hori da elektrikoa, kafeontzi, kafetera elektrikoa. Orduan, hortarako ona omen da, ure betetzen zaion depositu hortan, ure gehi 3 limoian limaren zuku sartzea. Ordu erdi utzi pausatzen, gero martxa eman, eta horrek nunbait, oditxoik edo garbitutxen omen ditu. Bakiz, erabilin, oditxoak eta azkenen badizazte. Urek olako txuri geruza bat edo uzten. Bai, karea. Beste ontziat. Txajaina. Hoxe, bai ba. Hauek, zuritu behar dira baina. Zuritu, ero laban baten laguntzarekin, bere aragi atarengo dio. Gure pipertxorizerua baino aragi gehiago dauka, eta zuritzen gaina erreza da, Orduan, eskuekin begia da, bitu. Errez, etxean frogai nuen badazpada, eta azkar zuritzen da. Orduan, zurituko ditugu, gero, ontzi batean sartu, eta bertara, bi berakatza tal, oiei bai kenduko diet muina. Eskerrik asko. Ez da zarik. Ali-olia suabea, eta zeite, jaione. Benetan. Eta ingo dituguna da, birrindu oliba olio txorrota bat. Jungora botatzen oliba olioa eta birrintzen. Aji hori krema hau saldu iten dute baita, baina ikusten duzu, etxian ajiak erostea hobea da, merkea oso, merke lehorrak aguantatzen dizue denbora pila bat, eta askoz merkea batatzen da. Benetan ez die, olako poto txiki batean, 6 euro balio ditu. Bueno, garrantzitsuna da norberak emango diola pikante puntu hori edo maila hori. Eta erabiliko ditugun osagaiak, erabiliko oliba olioa, ero erabiliko berakatza, ero erabiliko dena, guk. Olioana oso garrantzitsua da, Zigor? Gu gure kasuan, tuterako trujal oliba olio virgina erabiliko dugu. Zanpatu berria eta filtratu gabea, Nafarroakoa, hemengoa, 0 kilometroa. Probatu behar duzu aldu zuenean, benetako zukutu berria den olioaren zaporea eta usaina. Hau da benetako oliba olio zukua. Eta honek, hobetuko du errezeta hau. Eta beste 10.000. Kilometro. Ze ona. Bizikleta engarzatzeko balio du. Ez dauka da nik bizikleta botatzi dut, eta gero hola nahi, fin, nire sekreto kontatu dizuet. Neatzetik ezin jarraiki biltzen zeieta. Tuterako olioa. Txak, inakik apuntatu dira, txa. Hortuk ez, hortu fuerte dago indik. Hortu jarraitzen hau. Hor belarri atzeko torlojutan pixkat emango gazenu. Oie, gutzi ondo. Hor lasaidar eta engarrazauta be bai. Zer kontu gehiago dauzkago jaioen etxoriren? Bueno, patata hemen egozten, Oindi lasai, ez daukagu presaik eta errezeta honetan, ez dauke zer, oso erresa da benetan, eta emaitza merezidu. Bota bertxua. Bai, ari ginen, onako limakin, etxen garbikarik isa, edo nola zetruko erabili dezakegun, edo hori, garbitzeko. Ontzi garbi gaiuko usain txarrak entzeko oso nahomen da, hortarako behian, edo esaten dena ontzi garbi gaiun beko alde hortan, oinarri hortan, 3 lautan bota, eta nahikoa, omen da. Ni hor, entzuna nun ere bai, hiltzea, bai, baina ni hor igual hiltzea gehiago, ez? Klabo de olor. Saltzen dituzte, katxarro batzu jartzen duzu zintzilik. Baina dena sintetikoa da, ez azkenen sintetiko hemendik, plastiko hemendik, pixkatu izaiesteko, baina, bueno, edo demagun lima bat irikidot eta beste erdikin ez dakiz zein. Aukerak die. Edo bestela dirudienez, altzaiu erdoil gaitzezko lako kubiertoa, kuberteria edo. Hori garbitzeko? Bai, hori da, maitresnak edo garbitzeko. Hortarako, gatzarekin hasi, lima txorrotada bat, edo lima zukua, eta horrekin igurtzi, gero trapu batekin pasata. Batek aspaldi izatezun bezala, dir. Hori, bikarbonatua ero esan erabiltzen lako zerbait da? Dos karbonatos eta lima edo limoia hortzak txuritzeko. Hori beste truko. Bai, belarritakoa niri lehen, zilarrezko belarritakoa garbitzeko, izebak erakutzi zian. Hartu eta bikarbonatuakin, ra, eta
Berria. Nei etxeko Andre batek akutsi zin ogi mamikin. Ogi mamikin? Ogi mamikin igurtzi... Ogi mamikin sopak, bikarbonatu ez zertako. Ogi mamikera, ogi mami ogi zarra hartu, ogi zarran mamie, eta esan dakoa, bai, pultxerak edo zilarrezko olako, bisuteria ez, baina olako bitxik, bai. Eta bai, oike berdin, dir. Zen truko, Limatik hasi eta ogi mamira. Zukalda eta programa maten, zukaldeko programa produktokin, Ondo. Beti ikasten da. Nik bikarbonatu, eta probatu, egin izan dut, eta oraindik belarritakoai, noizian behin, hartu eta bikarbonatuekin, eta berri gertzen. Nikin izan dut, bikarbonatua eta limoia hortza, baina hori oso txarra da. Nola izangoa bat txarra dena da, nazkagarri, Bikarbonatuak antza hortza janiten omen ditu. Kontu zibiligarra da, bai. Behin probatu nuna, ez berriz bueltatu. Oitxura asko daukate antza, herrialde arabiarretan horrekin, eta gero aginak jaitzen omen ditu bikarbonatua, kontu zibiligarra da. Baina esan dakoa, ez dakit, behin, eta gehiago ez nunin, zeren eta nazkagarri da. Horrek esan nahi duen, azken finien, ekintza bat inun eta ondorio bat izan zen, onkitxo hor gelditzu zen asuntoa. Ikasintzen du. Ikasi nun. Gizakia zara. Bai. Eta hortxe da, lege hori, praktikan jarri nun, kausa eta efektua. Kausa, gaur gerrezetan. Kausa, hortik. Horti da. Ume txikitatik ikasten dute, Tak, gurasoa gaundora. Oida zena. Ostra, hemen bazeo zerbait. Oida. Bueno, bai, lege honen ideia nagusi hoxe da, ekintza orok edo erreakzio orok ondorio bat izaten duela, hau da, A, egin edo A, ekintza bat bete eta B, efektua lortuko detela edo lortzen dela edo ondorioa izango duela. Orduan, zigorrek esan bezala, umetan ez, sen horrek bultzatuta, 12. asterako kausa eta efektua zer den antzematen hasten gara, gure umek izan da. Bai, orduan, horko lehenengo gauza bat da, negarra eginez, atentzioa deitzea edo zeozer gertatzen dela ohartzea. Zenbatetan negarra gehiago egin edo karrasi gehiago edo altuago, erantzuna are eta azkarrago jasoko deula. Hori da lehenengoa. Gero haurtzaroko garapenean ere oso garrantzitsua da kausa eta efektu honen ezagutza hori gehien bat azken finien planak ideiatzeko edo balio digulako. Azken finen ohartuz edo esperimentatuz adibidez bainuan gaude, uretan gaude eta ontzi badaukegu. Eta ohartzen ga bete eta impultsatuz bera, jaisteko impultsatu inbar dela. Orduan da azkenen kate bada. Zerrin, ze ondorio eta nola. Planak nola ideiatu. Eta hori zematia denborakin jaia ikasten doiten? Garapen bada, 12. astetik ohartzen hasten omenga eta gero ondorengo garapen bada. Egi esan, garapen hortan nunbatzen bada olako zulo bat, pertsona larrik edo haundigeanen ez du oso praktikan jartzen, eta horren lekuko da azken finen gaur egun hemen naturan daukeguna. Baina, goazen ikustea olako... Nik teoria horri, nik esperientzietik, gehitu aldiot, mutilak, bi aste berandu ikasten dute, neskak 2 aste lehen hau. Hobetu alko nuke. Baita ere. Zergatik? Bixiauak, askarra bat zaretelako. Esaten da. Horrere denetatik dao. Nik esperientziatik, gure esperientziatik esaten dut. Umetan eta? 10.000 vuelta. Ni denatatik ikusiet. Bai hizketan hasi urte terdi baino lehen eska, eta bai hizketan hasi mutile urte terdi baino lehen. Orduan dena, garapenana mundu bada. 10 vuelta ematen dizkigu zuela. Baina, gero esan dakoa. Kasuak eta kasuak eta kasuak ongo die, baina gero parekatzen da, ez? Behin heldu gehanen, azken finen ere gauza asko parekatu iten die, olako garapenak parekatu iten die, eta sena ere ematen du horreke lo hartzen dula, ez? Zeren eta, adibez, esan dakoa, naturari behi da. Gu badakigu azken finean ze ondoriotara goazen edo nora goazen, ez? Gure lurra nora doan, eta adibidez aurreko astean edo oain 2 aste hemen aipatu genuen, zientzialarik argi uzten duela mikroplastikoak 2877 metrotako garaierara iristen diela, aire bidez. Eta mendira goazan ustetan arnasketan garbia ingo dula, eta hori ja aurkitu dute. Bai, hori alde batetik, baina azken finen ere 10.000 kilometro itzen baldin baditue airean alde batetik bestera,
hori, hor daukegu gaitze, eta alik eta plastiko gutxien egin beharko genuke, birziklatu alik eta gehien, eta hori kate bada, eta hori kontzientziatze lan bat da. Hor sartzen da kausa eta efektua. Ze, hemen irakurri ingo detez, baino Piuk Midi de Bigorre mendian, 5 milimetro baino txikiagoak edo gutxiagoko plastiko zatik antzeman dituen. Metro kubiko bakoitzeko 0,0 bederatzi eta 0,66 mikroplastiko partikulak. Haian guri oso gutxi duritzen zaigu, gutxi dela, ez? Baina, ez da. Gutxi, bada, ja egoteakin ja, hori ez da, berez ez da egon behar. Hori dau, garaiera hortan, etxen gehiago dau, hemen gehiago dau, hortaz jabetu barga, zer dau hemen? Azken finen, lehioa irikitzen dau lehioa, etxea aireztatzeko baino, zer dau hemen? Baina, bida, kausa eta efektua ulertzen hasteko, nahi baldin baduzue, olako adibide simple batzuk ekarri dizkizuet, eta hola, esaten dena, suabe ikasten joateko. Bota. Ordun, segunduan, non dauzket? Amigo, hemen, bat, kausa, suak zingoit, R, ez? Hori, umetan fu esaten dena. Fu. Hori da, kontu zu. Hori, euria kausa. Busti, osongi. Kotxeko argiak piztuta utzi. Bateri gabe. Osongi. Ikasi gabe, kausa, ez dut ikasi? Azterketa galde suspenditu hiot. Hoixe da, efektua edo ondorioa. Txoixe egozia igandeko arropakin jan? Zikina. Daiola fijo. Beste bat? Hasta bixe bildut, hola, xume gaizu. Oan botazuk zure ustatik baten bat, ea? Kasko integral gabe jun, narruko arpegian. Kaskoana da... Rodillera jarri, hostirik ez. Ez jarri, hostilla segurada. Holan, automatiko. Ajiak, piperminak, olako gauzak erabiltzen dituzuen guztietan, lagunai begitik atea zerbait. Ez, eskoa garbitu mesedez. Ze usai egitan, Usaiek behake ja pikatu iteo. Baina, Zai, olioa gero finduko dut, utziko dut, beren hori. Baina, oindik hau hobetzen goaz. Jaione, hemendik biko iarakada erabiliko ditut, patata guzti hau birrintzen duenean, patata hau ontzeko. Ez dugu hau saltza moduan jango. Honekin duena, alioliarekin batera, botako izkeu patata hau birrinduko dugu, eta biko iarakada alioli, eta bi aji. Punto. Gehiago ez. Hori guztuen arabera, bat nahi bauzue, bat bota. 3 nahi baituzue, 3 bota. Hori jun probatzen gero. Te guzti duzue, bixi da hola, Kausa efekto. Bapateko beste olako txiki bat, xume bat, olako adibide xume bat. Zigorrekin larun baten parranda aurren afaldu, ondorioa parrandan ez dezu ligatuko. Adibidez. Baina, ondo. Orduan, bikote daukazuen guztiok eterrenekin parranda botatzea, eta listo. Gaztek, Huzeit, ez beste tokin batera? Edo olako segurtasun distantzia bat egin nahi dezula, Baina horrek, behitu, babestu ingo zaitu. Beti, 2 metroko distantzian jendea. Radio bat, esaten dena. Inor. Asiak edo izkiot, Jaione, bakizue, berakatzan, baratxurian, erdiko asia hau izaten dena bizitasuna, eta ero jendiari gora edeta egiten diona. Hauken du eskero, beti, berakatzan saporea, bajatingo dugu, Orduan hau, kanpora, hola garbitu, eta ero, irabiagailuaren, helizeak, hauek ere, garbitu inbarritu denez, mentxe, garbiketa lanetan, ni Jaione. Osongi. Bera, ez dakit gogoratzezun, edo ikusi izanen dezun pelikula hau nola da, Tximeleta efektua, efekto mariposa. Gogoratzen? Ez zaukat ikusi. Ez, entzunda bai, oso ezaguna izan zen, entzunda bai, ez dut ikusi inoz. Bai, aspaldikoa da. Ez, hori da, zerbait txikia egindakoak ero, aldaketa handiak ekarri aldituela. Bai, berez hori da mezua, bai. Eta, guzti hau ere dator azken finean txinako atxotitz batetatik, ez? Non esaten den tximeleta baten hegalen mugimenduak tsunami bat eragin dezake munduaren beste aldean. Eta uste pelikularen sarrera ere esaldi honekin hasten dela edo bideratzen dela.
Pelikularen hola sinopsia, gutxi gora berakoa botatzeko da mutil gazte bat, denboran bidaiatzeko modua bilatzen duela, bere bizitza ez da, esan dezakegu oso pozgarria, eta denboran atzera egin, eta gauza txiki batzuk aldatzen dijoa, bere etorkizunean edo bere orainan gauzak aldatzeko. Baina ez da konturatzen, izan gauzi txikina ere, orainean zer erakitzen duen. Orduan, hori zientzia fikzioa da, fikziozko zientzia da, guk hori ez duengo, baina gaur egun edo guain iten duen, gure egunerokotasunen, gure bizitzan iten duen, ekintza txiki batek zeragin izan dezaken etorkizun. Orduan, kontuan hartzekoa da. Zerbait esan nire, berakaz bat gendukotze badezpada. Bai, mesedez. Gaur lo lasaien nahi dut. Horrek gero zu urdaieri zea, Mateo, paliza, Mateo. Nik errezeta jarraitzen nahi, naiz jaionea. Bat kenduko jo, bat. Mesedez. Erdi bat erosoa, erdi bat. Neregatik osoa. Bueno, ez dakit, zueki agian berakatza zale izate. Edo bestela betikoa, galdarreztatuta ere kentzen dio puntxori, ez? Ja, baina, eta puntxori, jaione, patata. Patatak berez, zer dauka, egosita dagoenean berez. Patata da, zerbait neutroa da, zapore gehiago ez dauka. Gu patata hau ondu nahi dugu. Patata hau ontzeko, gero, ez dauka baina gauza batxuri askorik. buru osoa botatzeare. Lau patata eder dauzkau hemen, Errak, Bueno, hola, listo daukagunez. Eta birrinduta bai hartzen du pixkat kolore horia, Kaio? Azken zinen, olioakin eta hori tomatekin, tomate birrindukin gertatzen da, ez? Tomatea frigitu, birrindu eta bapaten kolorea laranja aldea. Eta esatezu, kontxo, hau ez da bestetakoa bezala. Baina lasai, irakiten badu berriro tomateak horri bilakatzen da. Ez da hor, baina horbe kausa efektua da. Kausa eta efektua. Eta berdin galitzen da saltza espainiolarekin edo espainiar saltzarekin. Saltza gehienak birrintzen dituzunean kolore argitu iten zaie. Baina gero berriro zutan jarri, eta, kontu estetiko dala, ez da esaio ezer gertatzen, ez da gaiztotzen, ez ezer. Iltzatuta daukegu, tomate frigitun kolorekoa dela, azken finen komertziala den bezalakoa edo. Iltzatuta daukegu, sukaldarik esaten duela saltxak bizira eta kolorea. Baina ni bakizu, jaiune, gure etxean tomate saltza txikitan lanan eria zan. Eta gure etxean tomate saltza beti eginda, irabia gaioarekin birrinduta, eta gorria ateratzen zan. Eta lehen aldiz, erosi genduela olako gaiu bat, haitxak, tomate saltza horrekin birrindu, letxe! Zein du, digan, iskuta holan hartuta, nien ez izan, laranja, eta gero, zutan jarri, eta gorritu iten, Nik azken aldin truko txiki bat eraman dut etxera, eta da tomate konzentratua pasta. Italian iten den tomate pasta, hortik koiaratxo bat erantzi, eta berreskuratzen do la potentziarra. Potentzia ez da, baina potentzia errezeta hone dauka, behar duguna da patata egosita eta hotze izatea. Hori daukagunean, ingo duguna da, tipulina txikituta dukingo du, txiki inda, olioa beltza horiek ere txiki inda izango du, eta ero muntatzen eta bukatzen hasiko errezeta hau, ikusiko zuen, esaten dan aurreratuta daukagunean honek aurreko lanak, gero, zeitu nintzen da, eta bikaina. Eragiok mutil aurreko patata horri, Bai, azkenen. Patatak zurituta utzitugu ostutzen, epeltzen, eta oin sardezka baten laguntzarekin, horrela, irabia gaioarekin da ez, horrela, sardezkarekin neikua da. Eta hemen botako dugu, orduan, aji hori, krema, biko jarakara haundi, txikiak, botako izkiogu, 3 terdi. Ajian ibiar izango eta ajia hori janda. Aliolia, koiarakara bat. Eta bigarrena atzetik. Eta ero, lima zukua. Lima erdiren zukua botako dio, eta beste erdia utzikut, berez lima osoa da, baina limoiana botako diot, eta bestea gero birrindu nahi diot honen apuratea azala gainetik. Orduan, hau, gatza eta piper beltza, eta ondo nasi. Eta hau izango da, azpiko eta gaineko geruza honekin ingo dugu. Sandwich modun dijoa orduan. Bai, sandwich bat. Jak? Eta hori adibidez zartagin jarriz gero, eta pixkat txigortu, bi aldek,
Oia, sandwich. Bai, gero epeldu, labian, bai. Etxean, takitez. Lako berzioan nahi txosunak. Bueno. Aukerak. Baina, bueno, hau, hotza jaten da, honena berez, hau ja hotza euskagolako patatak. Baina hobena izango zen, hartu eta oskailuan ordu bete utzi, eta gero hasi errezetan muntatzen. Baina bere hortan, eta zulen esan, hau ze fuerte geratzen da. Patata guzti honekin azkenean jaione, ensaladia baten antzera, baina suabe, ez? Bihar esango izut, ea zer nolako gaue pasatzeten. Una, inungo arrazoi gabe. Bueno, gaineko geruza eta bekoa egin da. Eta oin erdian doana, hau, ziko temen, eta erdikoa zer da nama. Atuna, papurtuta, tipulina. Txikituta, olioak. Txikituta, eta aliolia. Zubak izo Fernando Amezketarran pasarte hori, arek erlojuri beidatu gabe bazekila zein ordu izaten zen, batipate guardi parteko ordu hoi, amabitakoa ematezula. Hori nola zan? Nola? Da, apeiza bazkaltze ikusten zunen, ordunare bazekin. Eta norbait etortzen bada askaltzera hemen? Horrati ba, ja jendea gerturatzen ari da, horrek esan nahi do, arratsaldeko bosterdik diela, ez? Meriendatzeko garaia, eta erloju gabe, Eta erloju gabe nila badakiz ze ordu den. Hau da, hau. Bitu, badatoz. Bueno, utzi guzu hauek pixkat ondo nahazten, gaz puntuan da jarriko ditugu, eta ero montaketan hasiko gara, denbora joaten nahi zaigu, eta montaketa polita nahi duten, eta itxikuzu, segundu bat. Bueno, lehen geruza jarri diot. Patata. Bigarrena, atuna, olibak, tipula, eta gogoratu, egin alduzu oiaskoarekin, ero betegarria, maionezakin, txakakin, erolakun bate, goxua edatuko zen. Dena, horrekin ezkontzen den guzie. Dana, hori. Eta bigarrena holan jarri diogu, eta berriro, gainean, patata. Alare ez otuzte kolon aurreko errezetak atun eta maionesa emango zunik, baina bueno, hor txustet. Hor usten daz, vale. Igual, hango olioen baten nasketa eta arrautzak izango zituzten. Bai. Olioak ero, koipek ero izango zituzten. Euskalo, nor daki? Bai. Dakigu. Nor daki? Osea, ketxupan errezeta seguro ez zeukatela, osua, tomatea bai. Euskalo. Hor, hemen planteatu gendun duda, noiz hasi zen gizakia, ja, janaria bakarri janari izatetik, hori, placer eta ja, hortan ez, erotzera, zelan prestatu, ero, nola ez, ero. Bueno, orain, lima pixkat. Lima sal pixkat gainetik. Eta honek, lima salak, zaporea eta ikutu emango dio, Eta, nola ez, politxaitxeko, hau bezuten izango. Arrautza batzuk. Kabiarra. The House for the Window jaione. Eta ja, errezeta bikain ezateko, hori bat txorrota bat. Tuterako. Hori bai kabiarra. Listo! Kausa, gaurko errezeta, ondorioa programa biribila. Ostras, egon, jakin manuke moldea biribila, biriko nuke baita ere. Baita ere. Guk hemen moldeak nahi dugu politxaldera itera, baina, bueno, a ver, zuek etxean nahi zuen moduan, Pastela, ez, Zigor? Pastela modukoa edo. Nik utzot, gure etxean, ensaladilla gustatzen da. Baina nik uste hau aldatu aldala etxean, eta ensaladilla ordez, hau noizian behin sartzia. Ona. Nin nahi eta gaine hemen, aji hori saltza pixka gehiago jarri dut. Kausa, aji gehiegi plateran. Ondorioa, bihar bueltan agian. Ez, Zigor? Ez, kastelena etorriko da, bihar jaiengo du. Baita. Asteu gara horretik daukadu, deskantzatu, pilak tope kargatu, Bai. kastelenean, zuretxan da.
Bueno, esan dakoa. Astelenean bueltan izango gara. Zuek, txintxo, hortzen itxaron, bai? Muxo handi bat, eta astelehen arte. Agur.